hasi hamarki zen liburuari hartu zen inak. Ipui liburu bat, eta oain, etzeki ate titulua. Oain dara, aile bete justu Kolombian kalean eusitako bila den uskiko liburu da. Zieto, diru asko utzi liburu eta liburu dundetan, oixe inak hartu. Ba, jo, ba, azken aldean Brasileko musika haitzen nahi nago. Brasilgo, bai, kantautoreak, samba estirola jotzen dutenak, eta hoxe haitzen nahi nago. Konkretuki zer baten bat? Bez, ba, bitu, azken hauen kaetan hori oso jarri nian, eta ez dago esteko lain guau, baina... Zoi, egazkinean La Vida de Pi ikusi nian. Eta egazkinean ikustearen baldintzen barruan, baina gustatu izan bai. Eta gero lortu nian garabazi bat, zilean.